Arratsaldeon danoi. Arratsaldeon jefa. Arratsaldeon. Barka hue, behando aileu naiz da. Erosketa batzuk egiten nahi ditzen, bai. Lasai, lasai. Garaiz gaude, garaiz gabiltza. Ta, aizue, barka hue, zarata raro fuerte bat entzuten nahi naiz, eta uste normai bi aldiz sartu dala. Nola bi aldiz? Zi bi aldiz ezin da sartu klasea? Ez, bi aldiz sartu dala online klasea, bere izenak inda. Uste tolat zuzeala gaina. Ah, bai, da zer egin behar dut. Bat itxi? Ba, bat itxi eta bestia mantendu, eta vale, listo. Vale. Bai? Olatz abandono la reunión, vale. Ba, orain bi aldiz atea da. Bueno, berdin da, itzulikoa. Lorea, lagundu ondo jartzen. Ama, pilok etxe berdinean egon da zezentu da, kapakoitzak ordenagailu batetik honetatzea. Jo, neretik ez baina izartzen ez da nere izena azalduko. Bueno, haupa, azkaitezen, bale? Espero danok ondo eotia. Jakin faltan botat zaituetela pila bat, eta ez dala bate erresa ez klasiak online ematia, hori badakigu. Baina, bueno, ba... Zaldeon, gaur... Zaldeon amankai! Haupa, Mikel, arratzaldeon! Bueno, esaten nahi nintzana, ez da erresa klasiak online ematia, eh? Baina eskartzei zuet horreotia danok, beti bezala... Bai, ainoa entzute zaitut, baina hain edetena da, zuek nahi entzutia, bale? Nire entzuten zait. Bai, zurira bai irati. Nahi entzutatzat. Entzuten? Eta niri... Bai, a ber, entzute zaituet, bale? Baina, a ber, gauza atingo deu, behitu. Onena izango adanontzat, zuek dazka zuen mikrofonuak, zuen mikrofonuak muteatzia, bale? Osea, itxaltzeitu zuen, tartaran nik kontatzei zuet, konta hor detena, bale? Bai, hoxe izan onena, eh? Ez, gero jodun, bai. Ai, ostras, a ber, barkau, eske berriro, kriston pitido zarra aina izaitzen. Berriz norbait bi aldizatu da, o... Zindala. Ostias, uste dut nina izela, joder. Ah, bale, lasai, Angel. Ba, mikrofonua itzaldu, bale? Ah, jazta. Bale, listo, izildu den neria, eh? A ber, aita, hori ezin eskua da, porque bain entzunit ezaitut, eh? A ber, proba berriz. Hor dakazu logo txiki bat, emate dozu, eta da itxaldu mikroa. Bale? Bueno. Bale. Ba, behitu, esaten hain itzana da. Importante, entzun danok. A ber, zein nahi da pantalla konfantzitzen? Ni, eske gauz bat topa eta kristona da. Ontsik usik uste, betu, betu. A ber, reon, eh? Bale, ini, baina eske oain ez da momentua, bale? Behitu, gauzatxo bat kontatzeko dakat eta gero, osea, konpartuko iguzu, bale? Bale, bale. Venga, mertzi, vale. Artikulu baten irakurri dut, konpartir pantalla egitean virusak kutsatzeko arriskuan ditzeala. Ah, ba, fidagarria, dirudi, bai, artikulu horrek, aristo, mertzi, aportazioa, interesgarria, vale. Amankai, bai, klasea grabatzen jarriko dut, etorri zein duten entzako. Bale, mertzi zuri, beti bezala, eskerrik asko, mertzi. Bueno, ez da oso segurua hola internetetik sartzia eta grabatzia, atzeko atetikan sartu daiteke. Bueno, vale, ba, a ber, lasai, kendu kamarak eta danok mikrofonua muteauta, bale? Ba, guai, jarraitzen goez. Klasiak online ematia ez da paterrexa, baina hau ez da betiko izango, ze plan badakat. Amankai, ikusten hau zu? Ez zaitut ikusten, aintzine, baina berdin da. Baina entzun bai, ez da? Bai, entzute zaitut, baina ez nizuk entzun behar. Ze esan dut pixkalenuo mikrofonuak itxaldun berritu zuela, bale? Aintzine, abandono la reunión. Bueno, ba, gero deituko jot, a ber. Bale, esatizu, klasiak online ematia, mierda bada. Baina ez dia betirako online izango, ze plan bat dakat. Eta plan hori azaldu nahi dizuet. Dakizuen bezala, ja, oso... Kaixo, parkatu berandu iztia, baina lanetiko entxe horrela. Lasai, oian, ongietorri eta mesedez mikrofonua mute hau, itxaldu. Baina, nik kamara itzaletan ekan da. Zu ez, oian, beste oian, oian bi. Bai. Parkatu. Ze kriterioekin erabaki da oian bat? Bueno, a ber, oain berdin da, bale, mesedez, entzun, bale. Bueno, a ber, ba,
lehenugo sartu nintzen, orduan baina... logikaz oian bat, por lo tanto, zu oian bi. Logika dauka, parkatu. Jarraitu, txerif. Bale, mertzi, bale? Bueno, entzun ondo, bai? Plan badakat, eta hori azaldu nahi dizuet. Lengokuan, ertxinekin itzeiten egon itzan. Barkatu, barkatu, zer da ertxin hori? Nor, ertxin da zestuko alkatia. Ah, bale, barkatu. Bai, bueno, lasai. Badakizue antzerki... Barkatu amankai, berriz bueltatu naiz, bai, bai zuzik ezintzun sartu, eta orduan baimen eman behar diot, orduan bai. Ba, oixe. Esto es una caca, yo no me entero. A ber, Marije, badakit que es una caca, badakit que es una caca, baina lasai, Marije, danontzat daztaila guzti hau, bale? Osea, lasai, lasai. Mikrofonua itzaldu mesedez, bale? Bai. Amankai, ez zaizu ikusten, eh? Yo tampoco te veo, la verdad. A ber, baina entzute zaitu, eta? Galdetu dut, dik lehen, eta ez dut erantzune jaso. Hombre, ongi etorri aintzine berriz. A ber, favorez entzun, oain ikusten azue? Bai, bai. Bale, bale, aurtengo antzerki astia, ospau ingoa, nola? Oso erresa, oan txekon tauko izan... Tarduan, amankai, etxeko lanak egongo dia? Baina nola etxeko lanak, a ber. Amankai, ikusten auzo? Gauzat izango izuet, iros akagar, aurtengo antzerki astia, ospau ingoa, nola? Zuek konpondu. Barkau, azkeneko partian blokeau intzat eta zer esan du?